Gaueko 11:06 Enara Gaminde da 2025 urteko emakume Masters Cup txapelketako lauterdiko txapelduna atzo Amaia Aldairi 22:10 irabazi zion Gernikako Santana pilotalekuan, eta honen bestez laukizko atzelariak beste txapel bat eskuratu urte emankorra bezain oparoa izaten ari da Gaminderentzat, eta atzo amaitzen ari den 2025 hau lauterdiko txapel horrekin biribildu zuen. Gogora ezagun finalerdietan batetik Amaia Aldaiko Latzarrizabalagari irabazi ziola, eta Enara Gamindek berriz Goiuri Zabaleta egungo txapelduna menderatu zuen. Partida hasieratik dominatzaile izan zen Enara Gaminde, sakearekin asmatu zuen, hasieratik oso kontzentratuta, zuzen eta egoki ikusi genuen, eta norgehiagokaren norabidea 6 eta 3ko horretan, 3 eta 6ko horretan izan zen, 6 eta 2 aurreratu zen Gaminde, baina horre 3 eta 6koa Aldaik erdietzi ostean sakea falta egin zuen, akats nabarmen xamarra izan zen hori, eta gero norgehiagokan zeharre garesti ordainduko zuena, erabat irten baitzen norgehiagokatik. Gero 12 eta 4 aurreratu zen, eta batez ere sakearekin egin zion min, naiz eta Aldaik eramateko hainbat sake eraman gabe utzi zituen, eta oroar partida hasieran eta partidaren erdiparera arte erabat zapaldu egin zuen Gamindek Aldaik ezin zuen erasoan jokoaren ekimena hartzen zuenean ere eskura botatzen zizkion pilotak, eta ezinean zebilen Dimako aurrelaria, eta keinu adierazkorrak egin zituen, kantxan etzegoela eroso erakutsi zala ere. Gero sakea hartu zuenean, bazekien markagailuan alde handiarekin atzetik zioala, eta ondorioz arriskatzen hasi zen, pare bat ezker gantxo on eta atera zitzaizkion, baina horrek zuen Gaminde inondik inora izutu, berriro ere tantoak bata bestearen atzetik egiten hasi zen, batez ere luze jotakoetan egin zion min, esango nuke, hor asko sufritu zuen Amaiak eta alde batetik bestera ibili arazi zuen Gamindek, eta gero hormabikoaren bitartez ere tanto batzuk egin zituen laukizko atzelariak, eta benetan atzoko egunez erakutsi zuen, naiz eta atzelaria izan, zenbat jokatzen duen lauterdian, sakearekin hasi, eta aurreko joko horretan pilotari arina da, bizi mugitzen da kantxan, aurrean ez ditu bat ere mugimendu baldarrak egiten, eta horregatik egin batean ere noski lauterdian arrakasta hau lortzen ari da. Eta, Aldairentzat berriz, kolpe gogorra, azkenean ez baita sekula gustagarria izaten final batera iritsi eta final hori ezin lehiatzea, baina kirola horrela da, pilota horrela da, eta ziurre urrengoan beste aukera bat izango duela Dimako aurrelariak kalitatea soberan baitu. Beraz, gogoratu, Gamindek 22, Aldaik 10, Enara Gaminde emakume Masters Cup txapelketako lauterdiko txapeldun.